Eszenarioan nabil, abesten gaur zuri. Bertso hau egiteko erabilezkubi. Jende asko begira, zanmamez birudi. Hemen abesten nago, naiz egon urduri. Batzuk trajea eta beste txandala, saiatzen dira denak. Eiten bere ala, haien gaitegia da, benetan zabala. Bertsolari elana ez da ez normala. Bertsolari elana ez da ez normala. Gau esago itxartu naiz, ikasi eta ikasi. Nik azkenean gai gau, eingo dut garrasi. Zergatik ez ditzen bat. Ikasten hasi, klasera helduko naiz, ni gaur kasi. Klasera helduko naiz, ni gaur kasi. Gauzu behia beste nagoni guztura, egarria dudan ez gura dunikura. Loreak hasi eta maiatza eduda, bertzo bukatzea da nire nola. Arratxalde honetan sofarekin zita, etxera lentu eta piztu telegizta. Nik bertan ikusi dut, kristonako artista. Nik egingo nioke, pospozik bizita. Nik egingo nioke, pospozik bizita. Orain arte egin dut, euripean dantza. Euralitzarrabaz, bete don maiatza, udana eukitzeko deko esperantza. Euskizun osatu, zauzer da batzantza. Euskizun osatu, zauzer da batzantza. Bertxo hau egiteko nik ez dut papera, eta erabiltzen dut hizkuntza euskera. Gugau ez dugu behar, mikroazo bera, bertxotan ikasteko, gaukoa aukera. Bertxotan ikasteko, gaukoa aukera. Kaixo emotikono, zelan zuzabiltza. Ni oso ondo nago, zelan da bizitza. Ni oso ondo nago, suspentsorikote. Ni korrelakorik ez, tazukatikote. Lenguako liburua errekuperatzen. Ze sorte txarra duzun, minako jolazten. Leiera jolazteko, gelditzen zara zu. Nire etxera edo, gonbidatzen nauzu. Zure etxera noa, mandorik behar dut. Lasai egon zaitezu, utziko dizkizut. Irten egingo gara, betiko lekura. Bendo pentsatuko dut, bueno, babena da. Berandu helduko naiz, ni beti bezala. Zu beti holan zabiltz, ala, ala, ala. Mendizabal ikusi, klasetik horrika. Hori betikoa da, da supermitika. Daztok irabaziko, du denboraldi hau. Baina zu zer dinozu, zu bai iluminau. Iluminau ez esan, esan argiztatu. Aizu marilla pintxu, honen da gara txu! Udari begira gaude, guztiok hemen kantari. Euskara maite dounez, elkartu gara jostari. Areto eder honetan, denetan jende ugari. Geure txanda heltzeko zain, makina bat bertxolari. Kantatu dugu euskaraz, hamaika bertxo eta hamabi. Mila ezkerren txuleok, egon zarielako adi. Saiontan zoriontzeko, deustuko euskaldunari. Saiontan zoriontzeko, deustuko euskaldunari. Zaten dut nik ondo pasatu dut, bertsoa gau kantatzen asko maite nindu. Pozik geratu naiz da beraien artean,
eta guztion batera amen amaitzea. Ona etorri nintzera, bertxoak ikusteko, ez nintzen urrui, bia hemen nagoelako, gogoratu gorkoa, da ikustelako. Ez egunerokoa mitia berdin gertatuko. Mikroz nire ahotsa soilik entzuten da, txorizo eta pambimbo patxiran zerren da, hainbeste erostean ustuko duden da, ipurdia altza eta jatera joan ben da, bertso hau bukatu eta hasi da merien da. Horain naroa! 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 Horain